Gaurkoan Irungo minbiziaren kontrako elkartearen egoitzara hurbildu gara eta datozen minutuetan zehar bertan burutzen duten terapia baten inguruan hitz egingo dugu. Hain zuzen ere erretzeari uzteko terapia eta horretarako gurekin Ane Valentziaga dugu, prebentzio psikologoa, bera arduratzen bai da tailer hauek gidatzeaz eta bere lana nolakoa den azalduko digu. Beraz, lehenik eta behin Ane konta iguzun. Eskerrik asko, nola ez, gu hemen hartzeagatik, baina konta iguzu, minbiziaren kontrako elkartearen jarduera ezaguna da, baina agian zati hau da, tailer hauek agian ez dira hain ezagunak, naiz eta elkartak 40 urte daramatzan horiekin, ez? Hori da, eskerrik asko zuei etortzagatik, lehenik eta behin. Hori da, batzar ezberdinetan biltzen gara eta gu justo hemen Irunen arduratzen gara ere erretzari uzteko interbentzioetaz, bai banaka, zein taldeka, presentziala eta online. Hemen bertan egiten dugu, gainera justo gela honetan eta egiten ditugu, interbentzio ezberdinak, behatzi saio izaten dira, asteroko saioekin eta taldeka erabatera jokatzen dugu eta beste erabatea esanten bezala ere individualki. Helburua da, alik eta talde gehien sortzen baitugu asko zobe, taldeak gutxi gora bera 6-8 pertsonakoak izaten dira, presentzialki hemen, eta bertan lantzen ditugu, elkarrizketa bat egiten diegu lehenik eta behin pazientei, ikusteko taldeko perfila betetzen duten edo hobe datorkien banakako interbentzioak egitea, eta behin taldean sartzen direnean ikusten dugu, ea konpromezua duten, terapiarekin jarraitzeko, eta batez ere etxeko lan eta giden bitartez egiten ditugu interbentzioak, zuzeneko interbentzioak dira, ordu beteko saioak, eta nerekin jarduten dute. Hori da, imaginatzen dut, helburu argi dago, ez? Erretzeari uztea, baina ezakit benetan erraza ote den, imaginatzen dut, pixka bat prozesu luzea izango dela, eta argi eta ilunekin, ez? Hori da, ia da, beti esaten dugu oso prozesu zaila da, eta mantenimendua hor sasoia auki behar da parte hartzeko, animatu egon behar da, ere familiagoera eta sozialki laguntza izaten baute ere asko zobe, prozesuan bidea egin ahal izateko, baina ia da, gure interbentzioekin 160ko arrakasta dugula, eta naiz eta agian talde osoak ez badu lortzen, gutxien ez batek lortzen du, ja nahiko arrakasta izaten dela. Prozesu zaila, baina erretzeari uztea alda, beraz, denei animatzen diegu parte hartzea. Horixe da, azken finean, prebentzioaren eremuan elkarteak egiten duen lanaren barnean kolokatzen den proiektua da, ez hain zuzen ere, ez bakarrik jada minbizia pairatzen duten pertsonentzako proiektuak edo gauzak izateaz gainera, oraindik hori saiesteko horrelako proiektuak dituzue eta garrantzitsua da hortan intziditzea, ez da? Hori da, azkenean guk egiten duguna da prebentzio aldetikan hori batzuk etortzen dira egia da pazienteak direnak baita onkologikoak ere, baina egia da gure esparruan oraindik agian gaixotasuna izaten ez duten pertsonak ere animatzen direla etortzea bizkat ere ez, beldur horrekin agian erretzeak edo tabakismoak sortzen duen portzentai altu, gaixotasuna sortzeko portzentai altuarengatik. Orduan guk ditugun pazientea dira justo onkologiko eta ez onkologikoak. Egia da, adin handikoa izan behar direla parte hartzeko gure interbentzioetan. Ez dugu oraindik gazteekin zuzeneko interbentzioa egiten, bai ikastoletan eta bestera batera lantzen dugula tabakoaren gaia ere. Hori da, azken finean, aipatu behar dugu, ez? Urtean, 8 milioi direla munduan tabakoaren erruz, heltzen diren pertsonak, beraz, zifra larria da, beraz honek erakusten du, oraindik munduan tabakismoarekiko adikzio hori badela, ez? Hori da, baita egia esan oso menpekotasun indartsua da, segituan egiten da engantxe hori edo zuzeneko menpekotasun hori, eta ikusten ari gara geroz eta adin txikiagoetara zabaltzen ari dela tabakoaren asuntoa. Orduan egia da dela gai bat desientek ezkatzen gaituen elkarteren aldetikan, eta gure aldetikan zenbat eta gehiago intziditu hortan, askoz ere hobe. Hori galdetu behar nizun, badakigu, jakina da, ez? Minbiziak tabakoarekin nolabaiteko lotura duela, adibidez, igual biriketako minbiziarekin lotzen dugu zuzenean, baina haratago da, ez? Minbizia mota askorekin lotura baitu azkenean.
Hori da, 16 mota minbizi mota bino gehiago sortu itazke, batez ere eztarri ingurukoak, eta ez hori bakarrik, baita ere bihotzeko arazoak, aurrengan ere ikusia bronkitisa edo biriketako arazoak, otitisa, beste gaixotasun ezberdinekin erlazionatua dago, eta ikusia dago ere azkenan inguruan erretzaileak dituzten familiak, gero erretzen ez duten pertsonengan ere ondorioak ikusten ari garela, eta oso harrigarria da ez, asko galdetzen dute, bino ikusi da ere maskotak edo baldin badituzte, etxeko animalik, bertan ere da askok minbizia izateko aukera bikoizten zaiela, orduan, ostras, arazo nahiko potentea da. Horixe da, aipatzen zenun moduan, arazo larria, baina zuek hori saiesteko terapia hauek eskaintzen dituzue, Irungo egoitzan hauek eskaintzen dituzue, konta iguzu pixka bat, ze egunetan izaten dira, ordutegi zehatza zein den, edo aizaldu duzun moduan, aukera ezberdinak daude, bai online, presentzialki, taldean bakarka, osea, era askotariko jendearen beharretara egokitzen zarete, ezta? Hori da, eta esan barra dago ahaztu egintza edala doakoak direla. Orduan hori garrantzitsua da, askotan jendea ez da asko animatzen, bino doakoa esaten dugunean, guztiz doakoa, hasieratik bukaerara arte. Hemen Irunen individualetarako aste arte, ostegun edo ostiral goizetan izateko aukera dago, taldeak aterako balira ostegunetan izango lirateke, 11etan. Bestela individualki 3 eguneko aukera dago, interbentzio guztiak goizetan izaten dira, eta esan bezala iraupenak bakarka zein taldeka ordubete, eta bakarka 40 minutu, ordubetera ere iritsi daitezke. Mino asteroko interbentzioak, 9 saio izaten dira, eta gero 3 jarraipeneko. Eta esan bezala aukera asko. Horixe da, aukerak badaude, baina gero hori bakoitzaren interesa edo hori esfortzua rekiritzen du ere, ez? Hori da, egia da taldea osatzen dugunean, eta bakarka ere, hasieran ere, beraien pazientenarekin konpromezua eskatzen dugula, esplikatzen digu prozesua zaila da, nio ez da ezinezkoa, orduan animatu egiten diagu, saiatzen gara animatzen, eta ea prozesu guztia amaitzen duten, eta hori eskuragarri gaude dozeinentzat. Eta amaitzeko konta iguzuan, nun zaudete informazio gehiago edo tailer hauetan izena eman nahi duen jendeak nora jo dezake? Hemen gaude Irunen Foru Kalea, laugarren zenbakia, hemen udaletxe ondoan, lehenengo pisua, ezkerretara, eta edozein gauzetarako ere ezin bazaretuzenan hurbildu, badaukagu zentralita bat Donostiko sedera bidaltzen gaituenak. Telefona da 944-557-22. Primeranen, azaldutako guztia eskertzen dizugu, eta mendik mundu guztia animatzen dugu zuen gana jotzera, eta benetan eskertuko duen laguntza hau eskatzera, beraz, mila esker egiten duzuen guztiagatik. Eskerrik asko zuei, etortzagatik, eta ea jendea animatzen den. Eskerrik asko.